milaz atzpireun kultura ezberdin desagertu dira historian. Esaten dutenez aurrera bidia elkarjan horretan oinarritu da mendetan ziar. Beraz ez larritu izan jakintzu, orpua erakutsi aurrera bideari. Jarraitu egiozu asko dakienari, bengo zutziozu baldarizate horri. Gabiltzain beste rokagu zergagu eusko tabakagu. Ez dela eoki euna ematia zilborari begira munduan zentrua bagina. Ez dela zilegi insolidarioei da traban ibiltzia ezberdintasun kontuekin. Diru kontua dela autokomplazentzia, atzeak hoia txokuan bizitzeko goguan. Gabiltzain beste lokagu zergagu eusko tarrakagu. Ez baita aztu behar kultura guztia zirela traba utxa delako progreso rentzat. Ez baita aztu behar osmia kultura desagertu hoiek ezin dira okertu dik.